Jarraitzen dugu gelan utzi dugun puntutik, eta gelan egiten gengozana zen funtzioen limiten kalkulua grafikoa aurrean izan barik. Orduan, zer egin dugu orain arte? Orain arte landu dugu hau dana. Eta hau zer da, bada funtzioaren limitea x puntu batera hurbiltzen denean. Xen puntu baterako. Orduan, zelan egiten genduan hau? Ikusten bagenduan, funtzioa jarraia izan behar zala puntu horretan, orduan, egin behar genduan guztia zen ordezkatu. Ordezkatu puntua funtzioen eta horrela limitearen balioa kalkulatuta geneukan. Baina, gerta zitekeen ez jakitea funtzioa puntu horretan jarraia dan edo ez. Hori noiz gertatzen da? Gertatzen da zatika definitutako funtzioetan, puntu konfliktiboetan, eta arrazionaletan, funtzio arrazionaletan, izendatzailea 0 egiten dituzten balioekin. Orduan hauetan zelan jokatu? Puntu konfliktiboetan kalkulatu behar genituen albolimiteak. Eta arrazionaletan, izendatzailea 0 egiten dituzten balioetan ikusi behar genduan k-zati 0 edo 0-zati 0 motako indeterminazioa ematen eban. K-zati 0 motako indeterminazioa ematen bazuen, zuzenean ez dago limiterik, ze hau asintota vertikala zan. Baina 0-zati 0 ematen baeban, faktorizatu eta simplifikatu egin behar genduan, ze berriro ere ordezkatzerakoan izan zitekeen asintota vertikala izatea, hau da k-zati 0 ematea, edo puntu normal bat izatea eta limitea existitzea. Hori da orain arte ikusitakoa. Orain zer ikusterakoaz? Funtzioaren limitearen kalkulua, baina x infinitora eta minus infinitora doanean. Orduan hau bi funtzioaren arabera modu batean edo beste batean egiten da. Funtzio polinomikoak edo funtzio arrazionalak eduki daikeguz eta modu desberdinen egiten dira. Bideo honetan landuko ditugu funtzio polinomikoak. Funtzio polinomikoen limitea kalkulatzeko infinituan, irakurriko dugu hemen jartzen duena. Polinomioaren mailarik handieneko gaiaren koefizientea positiboa edo negatiboa den arabera plus infinito edo minus infinito emango du. Hau da, hemen daukagu, funtzio polinomiko baten limitea kalkulatu behar dugu plus infinitoan. Funtzio polinomiko baten limitea plus infinitoaren emaitza beti izango da infinito. Beti. Plus edo minus, horretarako hori jakiteko begiratu behar dugu maila goreneko monomioaren ikurrari. Zein da polinomio honetan maila goreneko monomioa? X berbi, ezta? Bere ikurra zein da, edo bere zeinua zein da, positibo, orduan plus infinito. Negatiboa izango balitz, minus infinito jarriko genduan. Egingo ditugu adibide batzuk. Funtzioaren limitea infinitoan eta funtzioa da minus x berbost gehi iru x berbi. Limite honen balioa, hau polinomio bat denez, nik badakit limite honen balioa izango dela bai ala bai infinito. Kontua da plus edo minus, fijatu bernaz maila goreneko monomioan. Hemen daukat x berbi eta hau da x berbost. Argi dago maila goreneko monomioa hau dela. Bere ikurra da negatiboa, beraz minus infinito. Horrela da, besterik ez. Zelan interpretatzen da hau grafikoki? Grafikoki honen adierazpen grafikoa izango litzateke hurrengoa. Non kokatu behar gara grafikoan? Xen infinituan, gogoratu limitearen azpian dagoen hau grafikoan kokatzen gaituela. Orduan kokatzen gara hemendik, xen infinituan. Eta zer gertatzen da hemen? Funtzioaren balioak minus infinitorantza doazela, horrek esan nahi du berantza doazela. Orduan, limite honen adierazpen grafikoa izango litzateke horrelako gezi bat. Jarriko dizkizuet beste adibide batzuk. Honek, tramparekin. X infinitoan limitea eta ln x berriru ken 2x berbi gehi bost x. Eta limitea x infinitora doanean x ber bost ken 2 ber x gehi log bost x gehi bi. Orain, zelan jakin
ezta? Zein dan maila goreneko monomioa. Nik badakit honen emaitza izango dela infinito. Horretan ez daukat dudarik. Hemen ere bai, bigarrenean badakit infinito emango duela. Kontua da plus edo minus infinito. Zer emango dabe? Bueno, horretarako jakin behar dut, hemen ditudan monomio hauetatik zein dan maila gorenekoa, ezta? Eta hemen, klaro, nik badakitzuek, bi hauen artean badakizuela desberdintzen, bi hauen artean edo hauen artean. Baina logaritmo bat sartzen dodanean, edo esponentziala, bueno, hau legea da, bai? Hau ikasi behar dugu. Maila goreneko monomioak beti dira esponentzialak. Esponentzialak. Bale, ondoren berreketak datoz. Eta azkenik, maila txikienekoak dira logaritmoak. Logaritmoak. Orduan, maila horrela doa, bale? Handienak esponentzialak, gero berreketak eta gero logaritmoak. Esponentzialak zeintzuk dira, e berrekiz, bi berrekiz eta mota honetakoak. Berreketak, x ber bost, x ber bi, bai? ROX ere sartuko genduan hemen, ze esaztu ROX dela x ber bat zati bi, bai? Berreketa bat da azken fina. Eta azkenik logaritmoak, lnx, log x eta mota honetakoak. Orduan, kasu hauetan, zein da maila goreneko monomioa? Lnx ez, argi dago ezetz, logaritmoak dira maila bajoenekoak. Orduan, bi hauen artean maila gorenekoa, bi x ber bi. Orduan, honen zeinua negatiboa denez, emaitza izango da minus infinito. Hemen, zein da logaritmoa berreketa eta esponentzialaren artean maila gorenekoa? Esponentziala. Bere zeinua negatiboa denez, honen emaitza izango da minus infinito. Vale? Argi dago? Bueno, beste kontu bat, azaltzeko beste rollo bat. Minus infinitoan, azaldu dizuet orain arte, zelan kalkulatu funtzioaren limitea infinitoan, baina zelan egin minus infinitoan, begira. Begira. Limitea minus infinitoan, egingo dut bertan agertzen den adibidea, bai? Bueno, hau hartu dut, funtzio hau hartu dut, ikusten duzuen bezala. Eta kalkulatuko dugu funtzioen limitea minus infinitoan. Bueno, kontua da horrela dagoen bezala, ezin dugula gure legeak edo ezin ditu gure arauak aplikatu eta kalkulua egin. Zer egin behar dugu lehenengo moldaketa bat beharrezkoa da? Hau bihurtu behar dugu plus infinitoan. Orduan, jarriko dugu limitea x infinitora doanean, baina orain funtzioan, klaro hau ez da, jartzen dut hemen minus infinitotik infinitura pasatu naz eta prezio bat ordaindu behar da hemen. X dagoen lekuetan jarri behar dugu minus x parentesiekin. Hau da, minus x ber bi, ken bi bider minus x, gehi bat. Ikusten duzu, minus x dagoen leku guztietan, minus x parentesiekin jarri dut. Eta orduan, hau garatzen badugu, geratzen zaigu. Minus x ber bi, x ber bi. Minus bi bider minus x, plus bi x. Eta azkenik, gehi bat. Orain orain hau kalkulatu dezakegu. Polinomio bat daukat hemen eta x infinitora doanean. Zein izango da, limite honen balioa? Plus infinito. Vale. Bueno, beste adibide bat, jarriko dugu. Imaginatu, kalkulatu behar dugula, x berriru, ken bi x funtzioaren limitea x minus infinitora doanean. Orduan, esan bezala, horrela dagoen bezala, ezin dugu kalkulatu. Zer egin behar dugu? Bueno, bihurtuko dugu hau plus infinitoan. Bihurtzen dugu hau plus infinitoan, eta horrela guk aplikatu dezakegu gure teknika, baina honek presio bat dauka, eta da moldatu egin behar dugula funtzioa. X agertzen den lekuetan, minus x jarriko dugu parentesiekin. Beraz, geratuko litzaiguke horrela. Bale. Hau garatzen badugu, geratzen zaigu x infinitora doanean, eta hemen minus x berriru, minusa geratzen da hor, ezta? Beraz, kanporatera dezakegu, eta gero minus bi bider minus x plus bi x. Orduan, orain limite honen kalkulua egin dezakegu, argi eta garbi, emango du minus infinito.
Bale, azkenengo gauzatxu bat geratzen zait azaltzearren, bai? Kontuz x limitea kalkulatu behar dugunean minus infinitoan funtzio esponentzialekin. Begira. Ingo dut horrela, desbenetzeko. Imaginatu funtzio esponentzial baten limitea kalkulatu behar dugula, bai? Plus infinitoan. Bueno, honek ez dugu inolako arazorik emoten, bai? Ze bost ber infinito, pues argi dago eman behar duela infinito, vale? Plus gainera, honek, hau, plus dalako, vale, plus infinito. Zer gertatzen da minus infinitoan kalkulatu behar badot? Bueno, orduan, egin behar duguna da, bai, ikasi dugun bezala, moldatu. Hau da, nik jartzen dut hemen, x infinitora, eta x dagoen lekuetan minus x jartzen dut, bueno, parentesiekin, kasu honetan parentesiak ez dira beharrezkoak, ezta? Eta geratzen zaigu bost ber minus x. Bueno, hemen, ohartu behar gara gauza batetaz. Eta da, bost ber minus x hori, garatzen badugu, izango dela bat zati bost ber x. Bai? Orduan, izango genduana, izango litzateke xen infinitoan, bat zati bost ber x funtziorako. Orduan, nik hau ordezkatzen baldin badot, infinito ordezkatzen baldin badot, argi dago bekoa infinito plus infinito ematen duela. Baina, karo, bat zati infinito zen bat da? 0. Orduan, limite hau 0 emango du. Vale? Hau da nahiko kasu berezia, adibili esponentzialekin, esponentzial bat daukagunean eta minus infinitoan eskatzen digutenean limitea kontuz, vale? Kontuz emaitzarekin. Hemen normala da erratzea. Bueno, jarraitzen dugu. Urrengo diapositiban ariketa batzuk egingo ditugu.